Munduan beste asko bezala, badira bazterauetan gizaki mota batzuk euskaldunak deritzaienak. Izaki edo jende hauek zer diren galdera topikoari beti erantzunu izaio garaian garaiko eran. Administratiboan, politikoan, aurre iritziz, bihotzez, hau da, zientziarenak ez diren arrazoiez. Horrexigatik, Jose Miguel Barandiaran jauna, zer da euskaldun izatea? Euskaldun izatea, lehenengo behintzet, gai horrezaz esan behar duguna, hauxe da. Euskal Herria, hemen Aoinamendik duen apal una hontan, hor bizidan eta bizigeranak, gerala euskaldunak esan oida, eta guk ere ala esaten dugu. Ara, norgean euskaldunak. Gizakiak baditu bere ibilaldi hontan, munduko ibilaldi hontan, sortzen zaizkion galde eta korapiloak. Eta galde horiei eta korapilo horiei egiten dien erantzuera horiek egiten dute hezikera edo kultura. Zer dire galdera horiek? Esango dizkizutet batzuek, nire ustez garrantzitsuenak. Lehenengo, nola bizi? Bigarren galdera, mundu hau nola da? Zer da? Nola jarriko dut nire laguntzaile? Hirugarren, nola bilduko naiz nire kidekoakin? Laugarrena, nola nire kidekoakin elkar eginez edo elkarri adieraziko diegu geren gogoeta eta nahiak. Bosgarren, nor naiz, zertarako naiz, nora noa. Horiek dire galde garrantzitsuenak. Galde horietan danetan, bat azkena esan dean hori da, gizakiak bakarrik erabiltzen duena. Beste galdeak badituzte, baita munduan zehar diren belar, zuhaitz, animali edo izi horiek ere. Egiza, antzekakintzan, da ertilanean aizirenak 3 bizi mota baziren hemen. Oain dela, esate baterako, 20.000 urte, 25.000 urte, eta geroztik ere, bai, oain dela, 10.000 urte tartean. Gero, giroa aldatu zen. Lehen giroa hotza baizan, oso hotza. Eta Euskal Herrian goialdetan etzan inor bizitzen ahal. Etzan bizitzen ahal, horregatixe, elurrak eta hartuak baiziren. Bainan behetan bai. Baina oain aldatu baizan giroa. Eta giroa aldatzean, orduan gizakia irten zeikian arpetan bizi izan lehen. Arpetatik irten zeikian da bizi ere arpetik ahat. Mendietan, mendigainetan ere bai. Orduan beste biziketa bat. Eta horrekin, etorri zitzaion bere buruaren aldaketa. Lehen, Kromagnon askazia baldin bazan, orain, hemen, Aoinamendi inguruan, Kromagnon hori bihurtu zan, pixkaka, bihurtu zan euskal giza mota. Baina hori dana, die,
nola bizi, ekonomia, hoi da kulturaren edo ezikeraren atal bat. Oain, horrezaz gainera, beste atala esan dut, hauxe dela, gauzai jakintzea, jakintza, ezaguntza, munduaena eta beraena, bazituen, baina ezin zakek sobera luzatu. Horrezaz gainera, gero, elkar biltzea, elkarrekin bizi izatea, elka artea egitea, eta elka artea die etxea, auzoa, herria. Horietanak egin ditu, eta euskal duenen artean etxeak izan du garrantzi izigarria. Lehenengo gizakia hemen ezi da etxean. Gero etxea aski ez baldin bada, orduan auzoa. Eta etxea eta auzoa aski ez baldin bada, gero herria. Ez da asko pentsatzen duten bezala, urrundik etorria, edo Kaukasotik, edo Afrikatik, edo han, Siberian goitik. Ez da bate gauza horren itxuraike. Hemen gogutakiu da, oain dela. Behar bada, 5.000 urte behintzet, ziur esan gentzake, bazela euskera. Eta behar bada, oain dela, 10.000 urte eta 15.000 urtere izango zen, ez guk oain hitz egiten dugun bezala, hitz eginez, euskerare aldaketa. Joten da, eozin hizkuntza joten da aldaketan, baina, behintzet, euskera mota bat zan ura, eta geroztik hortatik sortua goengo gure euskerau. Euskera da ezikeraren beste atal bat, baina hori da ezaugarri bat. Horrekin adierazten dugu alkarri adierazteko. Eta gainera da ezikera, oaingoa ez bakarrik, lehenengo ezikeraen adierazgarria ere. Euskaran ezagutzen ditugu, lehen nola izan dan, Euskaldunen ezikera, lehengo aldi luzeetan. Euskarari buruz. Horregatik, euskara baditu almen handiak guetzat. Asko balio du jakiteko, nola izan dan, eta batez ero, Euskaldunen sustaraiak jakiteko. Gogoan euki behar dugu, nahi baldin badu aruntz, urruntz, etorkizunari behi da, ibili, behar degula jakin gure sustraiak nola izan dien. Beste atal bat, ezikerarena da gizabidea. Gizabidea, nor naiz, zertarako naiz, noruntz noa, galde hori ematen zaien erantzuera da. Gu ez gera geren baitan ezerre, gure gera besteren baitan. Eta beste hori guri eta gure mundu honi eragiten dioguna, eta horri jainkoa deitzen diogu. Hori aitortzea, hori da erlijioa. Eta orduan horrek esan nahi du, gerez behar dugula maitetasunaren bidez jainkoarekin egon bildurik. Behar dugu maite, baina gure maite baldin badu behar ditu, maite, berak maite dituanak gure kidekoak, gure lagun urkoa. Orduan, gure lagun urkoaren maitetasunea, hor dago oinarritua gure elkartearen bizitza. Ez baldin badu elkar maite izaten, orduan ez da gure artean izango justiziaik. Orain, beraz, galdera bat. Euskaldun izatea zer da? Euskaldun izatea, lehen esan ditugun ezikeraen atal horien oihartzuna bere bizikeran ematea. Hau da, bizikeraren oihartzun bat. Batez ere, euskal jakintzaren oihartzun bat. Euskal etxe eta beste elkarteen erantzun bat. Hizkuntzaren, euskeraren erantzuna. Euskera jakinaz eta hitz eginaz. Baita ere, euskal gizabidea erabiliaz. Eta horrezaz gainera, orain, zer lako bizikera
zerako ezikera Euskaldunak erabili dugun jakin eta horrezaz jabetzea. Jabetuak baldin badaude Euskaldunak zer geran, jabetze hori da Euskal ezikeraren atal handi bat. Hala ba, zer litekean Euskaldun izatea. Hala bada, jarra izazue, eta ez bada, ez begira sartu inungo plazan.